Aurkezpen txikitxo bat, denbora galtze askorik ez dut eragin honik. Lehenengo eta behin eskerrak ematea, Eibarko udalari eta Begoñari bereziki. Halako aukera beti urtero azkeneko urtetan ematen digulako, eta zelan ez, baita aritzi, ona etorri delako Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, guk geuk aukeratutako, nik neuk aukeratutako gaiaren inguruan guri hitz egiteko, azalpen batzuk emateko. Eta dakizuenez, bada gai bat, batxiloko bigarren mailako historiako kurrikulumean sartzen dena, hor daukazu izenburu orokorra, estatu frankistaren sorrera da, eta horren barruan, selektibitatean ere sartzen den edo sarliteken edo sardaiteken gai bat da, jorratu beharrekoa, hortaz, eta horren barruan, beste azpipuntu edo azpigai batzuk badira, ez? Estatu frankistaren sorrera, ondo dakizuen bezala, hastapenak esan dezakegu gerra zibilean bertan izan ziela, hor ikusten delako ia zenolako tankera aurkiko zuen zelako zaborreak izango zituen estatu frankista horrek, baina batez ere gerra zibilaren bukaeratik aurrera, ofizialki, behin bainoetan komentatu dugun bezala, apirilaren batean, 1989ko apirilaren batean ofizialki bukatutzat ematen da, eta hortik hasten da edo jarraitu egiten da eraikitzen sortzen estatu frankista bere ezaugarri guztiekin. Estatu frankistak baditu, eta horren inguruan ere uste dut aritzek hitz egingo digula hau, baditu bere oinarri ideologiko politikoak, eta orduan komeni da ezautzea, zeintzuk ziren bere oinarri ideologiko politiko horiek, eta estatu frankistaren sorrerarekin batera, ondorio batzuk ere izan ziren, ezta? Alde batetik nola eraiki zen, eta baita nortzuen aurka eraiki zen, eta zelako ondorioak izan zituen nazional haiek, euren buruari nazional bezala deiturikoen kontra, gerra zibilean aritutakoen kontra. Labur bilduz, milaka aldiz azpimarratu dituen bi talde, ezta? Errepublikar ezkertiarrak, hola orokorren hitz egin da, eta kasu honetan Euskal Abertzalea, ez? Eusko Gudarostean buruka egin zutena, Frente Popularraren gobernuaren alde errepublikaren defentsan esan dezagun. Eta apur bat horren inguruan hitz egingo dugula aritzek esango nuke. Bai. Aritzi Pinagaiz, UPV-HUko irakaslea, nire gaia errepresio frankistaren inguruan da, orduan, badakit nola sortu zen estatu frankista, baina, klaro, nire arazoa zein da, unibertsitatean egiten dute ematitu klaseak, eta nekien nola edo ze azaldu zuei, ez? Eta lagun egitu nien, eta zen nien pasatzeko materiala, ez? Eta, horregatik hemen daukat jarrita 9. gaia, ez? Uste dut, zuen 9. gaia dela. Oso gai zabala da 50 minututan edo 40 minututan emateko, eta gainera ez dut nahi errepikatu. Ez dut nahi klasean ematen dena errepikatu, ze, Juankarrek hobeto emango du segurazki. Gauzatxo bat bakarrik hori ez du komentatu. Apur bat antolatzen ibili ginenean nik egin nuen kalkulo bat. Ordurako nola ibiliko gara. Eta ez nuen nahi ona ere etortzea, gu behin eman da dena, eta aritzek errepikatzea. Justu da orain hasi behar dugun gaia, dakizuen bezala. Orduan egingo dudana da, oinarri batzuk finkatu, eta gero klasean apurtxo bat, hori landu ez, estatu frankistaren sorrera. Estatu frankistaren sorrera, edo estatu frankista, nori lotuta dago? Francisco Franco Bamonderi. Nor zen Francisco Franco Bamonde? Zer? Caudillo de España. Baina Caudillo de España izateko lehenengo zer izan zen? Militar bat, afrikar militar bat, afrikar general bat. Eta berak gerra, edo guda, egin zuen Afrikan. Orduan berak basekien nola etxaiak zuntxitu. Oso ondo zekien. Bera egon zen lehenengo momentutik estatu kolpearekin konprometituta? Ez, lehenengo momentutik ez, baina gero bai, ez? Gero parte hartu zuen, gustoko parte hartu zuen, eta nazionalek ez, edo beraiek ditutako nazionalek gerra irabazi zuten, baina estatu frankista sortzen hasi zen apurtxo bat, gero gerra bitartean. Ezin da ulertu frankismoa frankorik gabe. Franco estatua zen eta estatua Franco zen. Berak bere naia, bere hitza legea zen, edo legea bihurtzen zuten.
nortzuk legea, nortzuk egiten zuten, edo nortzuk zeuden Frankoren atzetik legeak edo gauzak egiten? Ba, 4-5-6 botere faktiko oso garrantzitsu. Bale, nik hemen 4 jarri dizkizuet, lehenengo oligarkia, dirua behar zuten, dirua lortu zuten, eta oligarka, ez dut esango enpresari, Ze, bueno, enpresari esaten dudanean, nahiko termino sumea da, ez oligarkak, dirua eman zieten frankistei kredituak emanez, eta bar, klasean ikosiko duzuenez. Bankuak, bebai Frankorekin egon ziren. Ez bakarrik enpresariak edo oligarkak, bankuak bebai gero ikosiku dugunez. Armada, armada izan zen erregimenaren pilaretako bat. Bera zen armada burua, 3 armadetako burua zen Francisco Franco, airea, lurrekoa eta itsasokoa, eta armada beti izan zuen bere ondoan, oso ondo mugitu edo oso ondo tratatu zituelako. Eta azkenik Eliza. Ez da, estatu frankista ez da ulertzen Elizarik gabe. Esan dudanez, bere borondatea agindu politikoa da. Orduan, korte batzuk zeuden, baina korte horiek, badakizute, zirela gorte demokratikoak, ez? Gorte organikoak baizik, eta funtzionatzen zuten edozein edo bere modura, ez? Frankoren nahia gizarte osoan eduki zuen eragina. Orduan, ez duzue ezin dago, ez zegoen inor libratu zitekela Frankoren dekretuz edo Frankoren borondateaz, ez? Eta hori nabaritzen da. Nola ez ziren libratzen? Kontrol soziala erabiltzen edo praktikatzen. Nola praktikatuko dugu kontrol sozial bat? Jarri zaitezte Francisco Frankoren buruan, eta imaginatu kontrol soziala erabili behar duzu edo egin behar duzuela. Nola egingo zenukete kontrol sozial hori? Bale, oso ondo, beldurrarekin. Nola, sustuak ematen? Nola beldurtzen dugu gizartea? Kartxela beldurtzen du, baina badaude beste gauza batzuk gehiago beldurtzen dutela. Zer? Hilzigorra. Hilzigorra, kartxela, hilzigorrak, lan kaleratzeak, jipoiak, desterrua, erabateko errepresioa, ez? Erabili zuten frankistek eta Franco eta bere kidek, agur esango diogu, ikusi, argazki hau ez da, ez dut jartzeagatik, ez? Hauek ziren garaiko ikurrak, zenbat alditan jartzen du Franco, eta azkenean bere lema hori, ez? Pilotan, honekin uste dut, nabaritzen dela frankismoaren edo Frankoren izaera, agur. Zeintzuk izan ziren oinarri politikoak? Asko, denbora, ez daukagu denbora asko hitz egiteko, baina uste dut joan behar zaretela ideia honekin hemendik, ez? Frankismo ezaugarri totalitarioak izan zituen. Erregimen totalitario barren ezaugarri guztiak. Zeintzuk dira, edo zeintzuk uste duzu zuek izango dira erregimen totalitario baten ezaugarriak. Bale? Gehiago. Alderdi guztiak debekatutak? Bakarrik bat, ez da? Berea edo bereak egin zuena. Alderdi politikorik ez, boterea pertsona batean, prentsa askatasuna, elkartze askatasuna, indarkeriaren goraipamena, pilo bat ezaugarri dauzkagu. Sindikatuak zeuden? Bai zeuden, ez? Sindikatu vertikala. Eta gero bere sailak, ez? Gazteen elkarteak zeuden? Bai. Falangeren gazte saila. Emakumeen elkarteak zeuden? Bai. Falangeren edo sekzion femeninako saila. Orduan, bazeuden elkarte batzuk, baina beti erregimenarekin lotuta. Ze ezaugarri
alderdi bakarra, bere saiekin, Hitler eta Mussoliniren proiektu antxerako bat. Bale? Zergatik Hitler eta Mussoliniren antxeko proiektu politiko bat? Bai, frankistak azkenean, diktadoreak dira, bigarren mundu gerra, 42. urtera arte, irabazten doaz, eta, kopiatuko dugu bere modeloa. Hombre, gero, galtzen dutenean ejekoek, Franco eta erregimena birmoldatuko da, ez? Eta, nahiko ondo birmoldatu zuren. Zein izan zen alderdi nagusia, edo alderdi bakarra? Falange. Zegin zuen Frankok Falange eta Karlistekin gerra garaian batu. Bi korronte horiek, edo bi alderdiak eta karlismoaren korronteak batu partido politiko batean, ez? Falange española tradicionalista y de las JONS. JONS da Juntas de Ofensiva Nacional Sindicalista. Vale? Imaginatu ezazue zelako izena, ez? Zuek uste duzu ere falangistek eta karlistek ondo batu zirela, arazorik gabe batu zirela? Eskua emanda eta ja bat izango gara, biak bat izango gara, ez, arazo pilo bat izan zituzten. Zegin zuen Frankok beraiekin, bere liderrekin edo buruzagiekin. Karlista eta frankisten buruzagiekin batu ondoren. Protesta egiten zutenak edo gartxeleratu edo erbesteratu, ez? Orduan, Frankok bebai, garbitu zituen Falange edo karlisten alderdiak. Bale, orduan, esan dizudanez, bazeuden bebai Falangeko sail ezberdin batzuk, gazteak, Fletxas y Pelayos edo ez Gesiak eta kadeteak ez taldean, eta bazeuden bebai alderdi batzuk edo alderdi edo elkarte batzuk, ez? Hemen ez duzue ikusiko, baina argazki hontan agertzen da ez Eleiza edo Elisa, Armada, Falange izan zirela erregimenaren pilare garrantzitsuenak, zeintzuk ziren beraien ezaugarriak, fasismoa, ultrakatolizismoa, antikomunismoa, abertzaletasuna, Espainiar abertzaletasuna, zeintzuk ziren bere base sozialak, burgesia, monarkikoak, katolikoak, hori emango duzue klasean, eta ez dut uste, 10 minutu ia hartu ditut, eta jarraituko dut apurtxo bat, apurtuko ditugu hauek bai, eta pasatuko dugu oinarri erligiosoetara hitz egiten, ez? Argazki hau oso esanguratsua da. Ez dakit ezagutzen duzuen argazki hau edo ez. Hau da, Franco bajo palio, ez palioaren, edo palion mugitzen. Badakizu zer den palioa, edo nork erabiltzen zituen palioak? Ez, Ama Virginiak edo santuak. Ama Virginiak eta santuak, zijoazten palioan. Franco ez da Ama Virginia eta santua ere ez. Baina argazki hau adierazten du zelako boterea zuen eta zelako, rolloa zeukan Elizagaz, ez? Orduan, Elizarik gabe ez da frankismoa ulertzen, ez? Lagun edo kolega asko esaten dute ez, frankismoa erdi aroko erregimen antxeko bat edo fanatiko bat zelako, ez? Bere 40 urte horietan, beti goraipatezulako Eliza, eta hartu zuelako bebai Elizaren terminologia. Badakizuen nola deitzen zuten frankistek gerra zibilari? Nola deitzen zuten, edo zein zen beraiek emandako izena? Altzamendu nazionala. Baina gero zegoen beste bat erdi arokoa. Altzamendu nazionala ez da gerra bat, ez da jendeak altzatzea eta republikari, republikaren kontra egitea, baina kruzada bat, gurutzada bat, kruzada bat. Hori da erligioa batzen da gerrarekin, gerra santu bat da kruzada, ez? Edo gurutzada bat. Orduan behitu zelako oinarri erligiosoak zituzten. Zenolako botereak jaso zituen, edo zenolako prebendak jaso zituen Elizak frankismoaren edo frankotik edo frankistar erregimenak, zein prebenda eman zizkien erregimenak Elizari. Ze botere berri hartu zituen Eliza
gizarte esparru garrantzitsuenetan. Zuek imaginatzen duzu hemen nik egon nintzen hitz egiten, edo beste pertsona bat egongo zela zuen aurrean klaseak ematen. Hezkuntzan parte hartu zuten, beraiek izan ziren hezkuntza ematen zutenak. Ikasgai pribatuetan hori seguro, eta publikoetan, gehienetan bebai ez, apaisak edo apaisek emandako edo egindako liburuetan, ez? Orduan, imaginatu ezazue zenolako hezkuntza pairatzen zuten hango edo orduko gazteak, ez? Ze gauza gehiago egin zuten elizburuek adibidez hemen ez, Bizkaian, ze egin zuten Bizkaian 52. urtean, ze pentsatzen duzue, edo ze motatako kontrola praktikatu zuten elizburuek, Bizkaiko elizburuek 1952. urtean. Ze egin zuten? Mesara joaten zirenen erroldak. Apuntatzen zuten nortzuk joaten ziren mesara. Nahi beharrezkoa zelako. Badakizue zenbateko bataz bestekoa zen Bizkaian mesara joaten zirenak domeketan eta jaiegunetan 1952. urtean? Ehuneko zenbat? Purtsu bat gutxiago. Behintzat beraiek apuntatuta. 52. Ez dago txarto, Ia, edo apurtxo bat erdiko edo ehuneko 50 baino gehiagoko populazioa mesara joatea. Zeintzuk ziren Bizkaiko herri katolikoenak? Adibidez, Durango. Ehuneko 83arekin. Ehuneko 83 joaten zen mesara. Orain, askoz ere gutxiagoa da, ez? Eta gero ze herri zeuden adibidez Bizkaian, Durango, Gernika, Lekeitio, herri handiak, ez? Oso katolikoak ziren edo, nahi eta nahi ez, joan behar ziren. Imaginatu, ezazue bai, zenolako bizitza zeramatzaten. Dekretua maitezinak. Ez dituzu eman oraindik, ez? Dekretuak edo ez. Bale, orduan, aipatu bai. Hori da. Hauek dira del movimiento, hauek dira, bai. A ber, arazo bat, ze arazo zuten frankistek? Bueno, arazo, pilo bat zuzkaten, baina estatu frankista estatu berri bat zen. Ez zen, beste, republikarikin guztiz apurtu zuten. Ze egin behar izan zuten? Legeak eraik. Legeak egin legitimitatea emateko. Orduan, estatu frankista lege pilo bat egin zituen. Lehenengotik, 1928tik, Franco hil arte. Zeintzuk dira oinarrizko legeak? Lege batzuk dauzkagu eta lege hauen bitartez ikusi dezakegu nola frankismoa bai eraldatzen joan zen nazioarteko presioa batzuetan libratzeko, presio hori ez sufritzeko. Zein da, askoz ere sakonago ikusiko dituzue klasean, zeintzuk dira lege hauek, adibidez lanforua, 1938 urtean emandakoa, sindikatu bakarra, han ja agertzen da sindikatu bakarra dela, grebaren eskubidea debekatuta dagoela. Zergatik uste duzue grebako eskubidea debekatuta zegoela? Orain, zuek ez dakit grebak egiten dituzuen, baina orain legala da grebak egitea, ez? Zergatik debekatu zituzten grebak? Gehienak, bai, izango ziren, gainera, protesta politiko bat da greba, eskin finean, ez? Eta protestak ekidin behar dira. Orduan, dekretuz, edo legez, debekatuko ditugu grebak. 1952 urtean, gorteak osatzeko legea. 1952 urtean, gorteak bueltatu ziren estatu espainolera. Ez? Gerra garaian ez ziren gorterik egon, eta bueno. Baina, hau da, aurpegiaren edo regimenaren aurpegi garbitze bat. Gortearen sesioak gaur egun publikoak dira, ikusi ditzakegu telebistan. Espainiako edo reinuko frankisten gorteak ez ziren publikoak. Orduan, jendeak ezin zituen ikusi ez, adieraz, azalpen bat, ez, beti guri Euskal Herrian ez dakigu edo argi gelditu behar da Euskal Herrian bai frankistak egon zirela. Eta ezin dugula arazoreik euki esateko frankistak hemen, edo Euskal Herriko frankistak, erregimenaren postu oso garrantzitsuak
edo oso garrantzitsuenetan egon zirenik, ez? Adibidez daukagu Esteban Bilbao, 43tik 65era izan zen Gorteetako presidentea. Orduan, Esteban Bilbao abokatu bizkaitarra, han egon zen Gorteetan, ez? Beste lege bat, Espainiarren forua, estatuaren egitura aurkeztu zuen, espainolen eskubide oso gutxi, eta bete behar pilo bat, ez? Hori izan zen Espainiarren oso labur bilduz, erreferendunaren legea, bebai 1955, Espainiar edo regimene frankistak erreferendunak egiten zituen. Ze motatako erreferendunak egiten zituen Espainiar erregimenak? Berak gorteek egindako legeen inguruan. Nolakoak ziren referendun horiek? Demokratikoak ziren edo garbiak ziren? Ez, joan nahi ez, joan barzen bozkatzera, eta badakizue diktaduretan nolakoak izaten dira referendun horiek, ez, euneko bia edo euneko irua baiezkoak, ez, bozkekin. Estatu buru izateko ordezkaritza legea, 1957an, Espainiar estatuak reinu batean bihurtu zuen Frankok, tradizio monarkiko horrekin jarraituz, ez? Horrela lege honekin eta Frankok aukeratzen zituen bebai nori izango zen bere urrengoa, eta Franko hil baino lehen nor aukeratu zuen bere urrengoa, bezala? Zein izan zen? Zerrake. Baina izena, Juan Carlos de Borbón. Juan Carlos de Borbón, hori izan zen, Frankok hautatutako bere estatu burua, ez? Gero ja, 58an mugimendu nazionalaren printzipioen legeak, eta 67an estatuko lege organikoak, ez? Hemen sartzen daia bebai armada izango da Espainiar batasunaren azkenengo zaindaria, eta armadak egongo da zaintzen Espainia ez apurtzea. Bebai, hemen ja Frankok egingo du Espainiako presidentea eta estatu burua bikoiztu, ez? Bera beti izango da estatu burua, bera da kaudilloa, zuek esan duzuenez, eta, presidente eta famatuena izango da Carrero Blanco, ez? Etak erail zuen arte, militar bat. Bankuak, ze modu zoazte? Ondo, edo ez? Gero galderak etorriko dira, venga. Bankuei buruz hitz egin behar dugu. Bankuek botere handia dute demokrazian eta botere ikargarria lortu zuten diktadura garaian. Oposizioak beti izaten zuen Espainiar erregimenak 3 zutabe edo 3 botere faktiko zituela, ez? Eliza, armada eta bankuak. Zergatik bankuak? Dirua ematen zutelako erregimenari, eta bankuko buruek diru pilo bat egin zutelako Frankoren inguruan. Euskal Herrian badauzkagu enpresari oso garrantzitsuak, eta guztiok dakigu neguriko bankuko buruek edo neguriko enpresarioek oso ondo egon zirela Frankoren menpean. Eta diru pilo bat egin zuten nabierak, enpresariak, txigintzak, papergintzak, siderurgikoko buruek, oso ondo egon ziren Frankoren pean, 80. hamarkada arte, gero etorri ziren beste botere ekonomiko batzuk, eta beraien boterea galdu zuten, ez? Nork eman ziren dirua frankistei altxamenduan edo estatu golpean? Bankuetxek, bankariek. Ezagutzen duzuen norten Juan March? Juan Carlos, zuk ezagutuko duzu, ez? Juan March, jakina. Juan March, bankero oso garrantzitsua izan zen, eta Frankok golpean sartu baino lehen, berarekin akordatu zuen, golpea ez bazen ondo ateratzen, Marchek dirua emango ziola. Orduan, Franko, esen altxatu, ez zuen egin altxamendu nazionala amorez. Eman zuen, nahi zuelako bebai, baina berak basaukan atzean ja respaldo
ekonomiko bat, ez? Osa, esen kalean edo esen gartxelan geldituko, ez? Orduan, Frankok beti egon zen oso eskertuta bankuekin, ez? Bankuek bai kredituak eman zieten armak erosteko, ez? Guda garaian, eta gero erregimenean zehar. Libre merkatua, niretzat libre merkatua zientzia fikzioko historia bat da. Frankismo garaian bankuen monopolioen artean sortzi banku oso garrantzitsu egon ziren, eta Bizkaitar bi sortzi banku horien artean, ez? Orduan, Banco de Bizkaia eta Banco de Bilbao, ez? Orduan, jakin behar dugu edo jakin behar duzue bai, hemen frankistak egon zirela, enpresario buru gehienek, ez guztiak, badauzkagu abertzaleak, Sota, Aznar eta beste batzuk, baina frankismo garaiko enpresario askok, Frankoarekin egon ziren, ez? Eta, Frankok beti ondo egon zen beraiekin eta prebenda pilo bat eman zieten. Ezagutzen duzue 1957ko greba? Entzun duzue greba horren inguruan? Suposatzen dut ezetz, horrezagatik, apurtxo bat hitz egingo dizuet. Hau izan zen, frankismoak jasandako lehen greba oso garrantzitsua. 1957 urtean, maiatzaren batean. Ia 10 urte pasatu ziren Bilbo jauzi eta gero ez zirela grebarik egon Bizkaian. 10 urte, pentsatu ezazue, ez da belaunaldi bat, baina 10 urte greba garrantzitsu edo greba publiko baten Bizkaian, ez? Zergatik eman zen greba edo zergatik atera zen greba? Eusko Jaurlaritzak eta erbestean zeuden partido eta sindikalak esan zuten edo deitu zuten grebara maiatzaren batean. Zenbat langile egin zuten greba maiatzaren batean? 1000. Zenbatu daitezke? Ez. Zergatik? Kanpoan zeuden Eusko Jaurlaritzak eta erbeste politikoak goraipatu zituztelako eta frankistak isildu nahi izan zituztelako, ez? Gutxi gora bera, 20.000 eta 40.000 langileren artean joan ziren grebara maiatzaren batean. Zer egin zuen erregimen frankistak grebalariekin? Eseri eta hitz egin lan baldintzetaz edo zer egin zuen? Zer egingo zenukete zuek frankistak izan da? Hor zaude lapurtzu bat dokartuta. Zer egingo zenuke? Zer egingo zenuke? Kaleratu. Langile guztiak kaleratu. Eta hori esan zuen, hori egin zuen gobernadore zibilak. Genaro Riestra, gobernadore zibilak, oso tipo iluna. Atera zuen komunikatu bat, komunikatu oso gogorra, esanez guztiak kaleratuko zituela. Zer eragin zuen horrek? Greba gehiago. Orduan, greba 8 egunez zabaldu zen eta ailegatu zen 60.000 langiletara. 60.000 langilek grebara joan ziren, Gipuzkoara bebai zabaldu zen greba hori, maiatzak 8 arte gutxi gora bera, eta zergatik uste duzue zuek, greba joan zela apaltzen. Zergatik uste duzue? Zuek greba ez zuela erregimenaren kontra edo erregimenarekin bukatu. Zergatik? Zer egin zuen erregimenak grebarekin bukatzeko? Indarkeria erabili. Indarkeria, langile bat erail zuen poliziak, espetxeratu, jipoitu, eta zer egin zuen nazioarteko, zer egin zuten nazioarteko erakundeek? Grebariak lagundu, frankismoari, esan, mesedez, ondo tratatu grebalariak, zer egin zuen? Ezebez. Hori da, konstante bat, ez? Frankismo garaian. Eusko Jaurlaritzak beti egon zela aliatuen inguruan edo estatu batuaren inguruan lan egiten, eta nazioarteak frankismoari bezarkadak ematen eta oposizioari bizkarra ematen, ez? Orduan, greba hau zer erakutsi zuen greba honek? Pilo bat gauza erakutsi zituen greba honek. Oposizioa bazegoela, gutxi, baina bazegoela. Kanpoko eta barruko oposizioaren arteko lotuneak zudela, gutxisten joan ziren
lotune horiek. Kanpoko oposizioak gauza batzuk ikusten zituen, eta hemen barruak zeudenan, errepresioa pairatzen zituztenez, beste gauza batzuk ikusten zituzten, orduan ez zeuden oso lotuta. Eta ze frogatu zuen? Erregimenaren indarra. Erregimena oso bizi zegoela. Eta greba batek ez zuela erregimenarekin bukatuko. Erregimenak indarra erakutsi zuen, muskula erakutsi zuen, eta erregimenak greba irabazi zuen, edo grebalariak irabazi zituen, klaro. Baina, behintzat, esan dezakegu, hasi zirela gutxinaka planto egiten erregimenari, ez? Ze ikusten duzu hemen? Ze jartzen du? Soñar, ametsu, ezta? Grebak debekatuta daude. Alderdi politikoak ere bai, sindikatuak ere bai, elkarteak ere bai, ikasle mugimenduak ere bai, prentsa noski, Twitter, internet eta TikTok oraindik ez daude. Nola protestatuko zuten erregimenaren kontra zuten pertsonak? Pintadak egiten. Ze motatako pintadak? Grafitiak edo sprayarekin edo pintadas de brocha gorda? Claro, ez zeuden grafitiak. Joan behar ziren brotxagaz, kuboagaz eta margotu. Horrek esan nahi du, pintadak askarrak eta motzak izan behar zirela. Polizia pilo bat zegoelako. Orduan, herrietako paretak, 40. hamarkadatik aurrera gutxi gora bera, bilakatu ziren, regimenaren kontra protestak egiteko modu ia bakarra. Besteak, zigortzen zituzten. Nolakoak ziren pintada gehienak? Oso laburrak eta partidu edo sindikatuei lotuta, adibidez hemen jarri dut. EAJ, Eusko Alderdi Jeltzalea, EGI, ORT, PC, edo ja azkenengo urteetan, eta ez. Nolakoak bebai ziren pintadak? Ia beti euskeraz. Frankismoari min gehiago egiteko, ez? Euskera kalean izin zen hitz egin, baina, pintaden bitartean, bebai, frankismoari esaten zitzaion euskera oso bizia zegoela, ez? 40. hamarkadako azken aldian pintadarik gehienak, ziren Euskadi, gora Euskadi eskatuta, edo agertzen zen bebai Gernika hitza. Gernika, ez Guernika, Gernika. Zergatik Gernika hitza? Zergatik margosten zuten oposiziokoek Gernika hitza Euskal Herriko paretetan? Herri polita zelako? Zer gertatu? Ni Gernikarra naizelako zen izango, Gernikarra zara? Beitu. Zer gertatu zen Gernikan? Bombardeak eta guztiz zuntzitu zutela. Bombardeak eta masiboa zibilen kontra, ez? Eta nor izan zen Gernikako bombardaketaren errudun? Alemanerak, orain dakigu alemanerak izan zirela. Ze esan zuen erregimen frankistak Gernikaren inguruan? Nor bombardeatu zuen Gernika frankisten hitzetan? Errepublikanoek. Frankistek, hori ez dakite jakin duzuen edo ez, baina frankistek lehenengo momentutik esan zuten, beraiek ez zutela hori egin. Errepublikanoek egin zutela. Eta nola egingo du zuten republikanoek hori ez, bere herri bat bombardeaketatu. Bombardeo bat egiten zijoala, hegazkin nazionalak ikusi zituzten, beldurtu egin ziren, bombak bota eta azkar aldendu, ez? Hori izan zen bertsio ofiziala. Kontatu, esan galdetu Gernikako bati, ea hori sinestezina den edo ez, ez? Eta zenolako bizimodua jaso zituzten edo, ez? Nolako ondorioak izan zituen bombardaketa Gernikarako eta Euskal Herrirako, ez? Horrezagatik bebai jartzen zen Gernika hitza, ez? Gero, urteak pasatu ala eta poliziaren represioa gogortuz gero, beste motako pintadak hasi ziren, ez? Polizia asesina edo Guardia Zibil asesina, ez? Frankistek bebai Euskal Herriko kaleak margotu zituzten. Frankiste, poliziek eta Guardia Zibilak. Eta nabaritzen zen, beraien margoketak edo beraien pintadak luzeagoak zirela, erdera zirela, batzuk euskeraz, baina ziren oso gorrak, ez? Hizkuntzaren aldetik. Ze motatako pintadak egin zituzten adibidez frankistak Zarautzen 1900
17. urtean, Frankora zarautzera joan zen bitartean, batzuk hemen dauzkat jarrita. Todas las lenguas del mundo son cristianas, menos el vasco y el judío. Habla vasco aldeanazo. Eta la Sagrada Unidad de España exige la muerte del vasco. Pintada hauek ez zituzten egiten errepublikanoek edo abertzalek. Zutelako denborarik margosteko, ez? Eta, hemen, biba Kristo Rei, biba Franco eta gauza horiek, ez? Hemen ikusten duzue, ze motatako gorrotoa zioten euskerari, ez? Eta, nola hitz egiten zituzten euskera, euskera hitz egiten zituztenak, hori ziren aldeanoazoak edo mendian bizi zirenak, ez? Pintadak bai, jakin ezazue, pintadak izan zirela erregimenaren kontrako erabiltzen zuten tresna bat, ez? Borroka egiteko tresna bat. Noizbait ikusi duzue halako plaka bat? Bai. Ondo. Zergatik zeuden plaka hauek jarrita? Erregimena goraipatzeko. Simbologia. Erregimen frankista simbologia ikaragarri bat erabili zuen 40 urte horietan. Ze motatako simbologia erabili zuten guda ondoren? Gudako simbologia. Eliza guztietan, herriko plaza guztietan, gurutzeak egitea. Eta mendietan ebai. Ze esaldi jartzen zuten elizetan edo plazetan? Caídos por Dios y por España, ez? Nortzuk ziren eroritako horiek? Bere soldaduak, ez? Bere armada. Eta herri guztietan agertzen zen pertsona horien izenak. Agertzen ziren errepublikano eraildatakoen izenak? Ez ziren existitzen. Ze motatako simbologia erabili zuten? Herrietako plazan, eleizetan, kaleak. Hemen ondoan daukazue kale bat, Toribio. Zein zen kale hori, orain dela 40 urte? Uste duzela atzo esan zuten, edo Caudillo, edo Franco, edo Primo de Rivera. Kale nagusiak, herriko kale nagusiak, Francisco Franco avenida ziren, avenida Francisco Franco, avenida José Antonio Primo de Rivera, edo avenida del Ejército. Ni deustuarra naiz, eta deustun badaukagu kale handi bat, ditzen dira Lehendakari Agirre etorbidea, ez? Lehendakari Agirreren etorbidea. Zein zen kalearen izena erregimen frankista? Avenida del Ejército. Gran Via, Bilboko Gran Via ezagutzen duzue? Nola zen, Gran Via, uste dut bere izena izan zuela. Deustuko zubia? Beti izan zen Deustuko zubia? Puente del Generalísimo. Autonomia kalea, frankismoan ez zeuen autonomiarik. Autonomia kalea, José Antonio Primo de Rivera kalea. Orduan, simbologia oso gogorra izan zen galtzaileentzat. Zergatik izan zen simbologia gogorra galtzaileentzat. Egunero ikusten zutelako irabazleen izenak. Non bizi zara, Avenida del Ejército. Edo José Antonio Primo de Rivera kalean bizi naiz, eta niraitak edo niraititek erail zituzten, frankistek erail zituzten. Badakizue zer den udako ordainsaria, edo aparteko ordainsaria? Noiz ematen zuten, frankistek lan egiten dugunok barre egiten duzu, egia da, simbologia pura idura da. Lan egiten dugunok edo lan egiten, izan behar genituzke behintzat 14 soldata, ez? 12 soldata hilero eta gero beste 2 soldata extraordinario, ez? Bata Gabonetan eta beste bat udan. Frankistek udan ematen zuten ordainsari berezi hori. Zein egunetan ematen zuten? Solsticio de veranoko egunean? El día del alzamiento, hori da. Uztailak 18an. Uztailak 18an, soldata berezi bat ematen zuten. Hori simbologia hutsa da. Eta hutsa zen. Jendeari gogorarazteko ze gauza honak egin zituen frankismoak, beraiekin. Opus Dei. Zer da Opus Dei? Barre egiten duzue. Zer da Opus Dei? Hau emango duzue klasean, Opus Dei eta teknokratak, así que mugimendu bat,
batzuk esaten dute nik ez, grabatuta dago, nik ez, batzuk esaten dute sekta bat dela, Elizaren barruan, la obra ez, nork egin zuen Opus Dei, Escriba de Balaguer, 1928 urtean, eta eragin handia izan zuen Opus Dei frankismo garaian. Pilo bat. Zergatik? Bueno, bakarrik ministroak izan zituelako gobernuan, ez bakarrik hori ez. Hasi zen lehenengo hezkuntzan klaseak ematen, bigarren hezkuntzan klaseak ematen, eta gero unibertsitatean. Zein da Nafarroako unibertsitaterik famatuena? Opus, la Universidad de Navarra, ez da, la Universidad de Navarra. Nafarroako unibertsitatea, osea, bakarra, hoberena eta handiena, ez? Honek, 80. hamarkadan eman zion Vatikanok baimena, unibertsitate katoliko bat egitea Nafarroan, ez? Opuskoei, ez? Arlo politikoari dagokionez, postu supergarrantzitsuak bete zituen erregimenan, ez bakarrik erregimenan, enpresetan, industrian, kultur erakundeetan, bankuetan, administrazioan, eta ministerioan edo Consejo de Ministrosean, eta gobernuan. Opus Deikoek, estatuko leku guztietan eta gizarteko leku guztietan zeuden. Orduan hori bai da, zuek jakiteko, erlijioaren garrantzia urte hauetan, ez? Orain, erlijioak ez dauka hainbesteko botererik, baina orain dela 50 urte pilo bat, ez? Klasean emango dituzue teknokratak, zer egin zuten, nola jarri zuten ekonomia lehenengo puntuan, eta ze motatako berrizketak egin zituzten erregimen frankistan, ez? Ez dakit sortu den, ez dakit ondo noan, orduz, 3 minutu pasa naiz, 3 minutu ondorioekin nago, orduan nahiko ondo nabil ondorioetan, bale, hau handiagutu, barkatu, bale, ondorioekin nago, hau handiago bihurtu nahi dut ondo ikusteko, hemen tabla bat jarrita dago. Bueno, erregimen totalia, zein ondorio izan ditzazkegu 53 minutu hauetan, frankismoak erregimen totalitario bat izan zela, ez zeuela demokraziarik, Franco zen erregimenaren bizitza, Franco zegoen erregimenaren erdian, familia politiko asko zeuden, Armada, Eleiza, bankuak, enpresarioak, Franco ondo antolatu zituen guztiak, ez? Eleiza, Armada eta botere ekonomikoak, ez? Zein izan zen ezaugarrietako bat, erregimenaren ezaugarrietako bat, indarkeria, violentzia. Eta oposizioaren deusestea. Gerra ondoren gehienak edo erbestera joan ziren edo gartzeletan zeuden, eta denbora igaro zala deskonexio bat egon zen, barruko oposizioarekin eta kanpoko oposizioarekin. Ez hori landuko duzue klasean, baina oso gogorra izan zen oposizioerako bananduta egotea eta beraien artean izandako liskarrak. Eta, ez zeuden bateratuta egon, eta hori nabaritzen zen, hildo edo ponentziak egiteko, ez? Erregimenaren kontrako hildo ekintzak edo ponentziak egiteko. Beste ezaugarri bat, erregimenaren birmoldaketa urteetan zehar. Osea, erregimena hasi zen fascista moduan, pasatu zuen katoliko antikomunista moduan, gero teknokretekin pasatu zen ekonomia lehenengora, orduan, birmoldatu egin zen. Esentzia galdu zuen erregimen frankista 40 urte horietan zehar? Bapez. Aurpegia garbitu zuen hori bai, baina esentzia, partidu bakarra, ezaugarri autoritario guztiak eta indarkeria inoiz ez zituen ezabatu, ez? Datu batzuk ez dituzue ikusiko, baina, Falangek Bizkaian egindako txostenak, 38. urtean, pentsatu, 80.000 txosten baino gehiago egin zituzten falangistek Bizkaiko pertsonak investigatuz, ez? Orduan, zenbat preso zeuden Bizkaian 88. urtean, ia 15.000.
zenbat pertsona joan ziren erbestera gerra ondoren? Ia 70.000. Zenbat datu positibo bat, datu polit bat? Zenbat pertsona uste duzuela hitz egiten zutela, ikasten zutela euskara, ikastoletan 1972. urtean, clandestinoki, noski. Zenbat pertsona ikasten zuten euskara Euskal Herrian, Frankoren azkenengo urteetan? Asko, zenbat da asko? Zenbat? 1.000 ez. 10.000 gutxi gora bera. 10.000 umek ikasten zuten, euskeraz ikasten zuten, ikastoletan Franko hil baino urte batzuk lehenago. Euskararekin bukatu zuten? Ez. Bukatu nahi izan zuten? Noski baietz. Baina, azkenean bukatuko dugu datu positibo batekin, eta esango dugu hori, euskara oraindik dugula hemengo hizkuntza. Besterik gabe, bibliografia apur bat, besterik gabe, benetan, mila esker nirekin egoteagatik, eta espero dut, zerbait ikasi izana. Ondo bukatu dut? Bai, denboran bukatu dut. A ber. Galderaren bat, mesedez hau, gustoko litzaidake galdera batzuk erantzutea. Bentsat, hitz egitea, ez dakite ondo erantzungo ditudan, baina bentsat, zuekin elkarrizketa bat egitea, ez? Hemengo zera ez da ona etortzea eta besterik gabe hitz egitea, hemengo zera da zuekin, gai historikoi buruz zerbait elkarrizketatu, eta hitz egin helduek bezala. Nahiko helduak zarete. Hauek ez badute egiten iba. Bota, suave. Beraienak guztion artean, ez? Esango ditugu edo ezer. Bai, bota. Nirea, nahi baldin baduzu, galdera bezala ere, informaalizatu egin dezaket, baina ekarpen bezala egin. Bai. Ze iritzia okazu, zuk esango dara. Bale. Kontuz grabatuta dago, politikoki oso zuzena izan behar naiz, eta batzuetan ez naiz hain zuzena, baina... Lasai, ez zaituz alakoa. Ez. Zalantza gabea da, zuk azpimarratu duzun bezala, aurkezpen osoantzea, Eliza Katolikoa, batez ere Eliza Katolikoaren hierarkia, izan zela frankismoaren zutabetariko bat, batez ere, zan duzu, ideologikoki eta kontrol sozialerako, ez? Hori, nik ez dut errepikatuko, hori begibistakoa da, hori inork ezin du kan. Baina, gustatuko etzaidak osatzea apur bat, nabardura bat jartzea bintzen, bai? Eta seguruenik ez duzuzuk esan, denbora faltagatik edo dena dela, baina nahi dut aipatu. Eta zer da, alde batetik nik egingo nuke berizketa bat, Eliza Katolikoaren hierarkia, eta beste gauza bada, esan dezagun, hierarkia horretatik bera, herriaren baitan, Estatu Espainiarrean ere, berehala, gerra zibila bukatu eta berehala, sortu ziren langile eta gazte mugimenduak, adibidez, OAK, Hermandad Obrera Katolika, Acción Katolika, JOAK, Juventud Obrera Acción Katolika, etc. Oso kritikoak izan zirenak erregimenarekin, eta baina Franco eta Eliza Katolikoa hierarkia berak ere, oso modu txarrean hartua eta urduri jartzen ziren horiekin. Eta horiek ere, hor, esan dezagun, oinarrian zebiltzan eliztar hauek, ere eliztar ziren, baina askoz ere kritikoagoak erregimenarekin. Hori, Estatu Espainiara norroko behar. Baina, are gehiago, askoz ere gehiago, Euskal Herrika baldin badatoz. Euskal Herrika baldin badatoz, begibistakoa da. Lehenengo momentutik, frankistek egin zutela garbiketa bat. Baina ez bakarrik herriaren baitan, baizik eta hierarkian ere, garai hartan gaur egun daukau, Bizkaiko Elizbarrutia, Gipuzkoako Elizbarrutia, Garbako Elizbarrutia. Garai hartan, 1929 bakarra zegoen, Gasteizen zegoen gotzaina, Eliz hierarkia, ez? Mateo Mujika Urrestarazu. Mateo Mujika Urrestarazu izan zen garbikoa lehenengo momentutik. Exiliora, errebestera joan behar izan zuen. Salatu egin zuelako frankistak egiten ari ziren. Besteak beste. Iparraldera joan zen eta zuek kontatuko badakizulako ni baino beto. Baina hori da bat, hori hierarkia. Baina gehiago komentatu dezeko, mila bederatzen da hirurogean,
lehenengo, Gerra Zibilean, Euskal Kleroaren zati handi bat jeltzalea zen. Bai, bataioetan zeuden, ez? Bai, bataioak jeltzale bat edo bai. Zen, eta Frankoren tropen edo gurasoen kontrako Eusko Gudarostean integratuta ziren. Beraz, jeltzaleak ziren, abertzaleak ziren, eta horiek izan ziren lehenengo eta behin, eta gerra bukatu baino lehenago ere, Aitzol kasu, Jose Aristimuño, izan zen, jazarpen hori, persekuzio hori, eta represio hori jasan zutenetarikoak besteak beste fusilatu. Bai, egin zutelako, bai. 16. Hemen daukat jarrita, horregatik itzuli naiz. Frankok exekutatutako Euskal Apaisak, 16. Bai. Oso esanguratsua direlako, hori lehenengo momentutik ja, baina gero, zerbait aipatzeagatik, 1960an, 1989 apaisek sinatutako gutuna, egindako idazkia, zaratuz, erregimena bera, erregimen frankista bera, eta batez ere egiten zuten errepresioa orokorrean Estatu Espainiaren eta bereziki errepresio kulturala hizkuntzazkoa eta bar. Eta horiek ere apaisak ziren, eta horiek ere gizain zati ziren, baina erregimenaren aurrez aurre, erregimenaren aurrez aurre. Beste adibidetxo bat, beste bat da, oso esanguratsu iruditzen zaiana, erregimenak berak sortu behar izan zuela kartzela bat espezifikoki, bereziki, apaisak kartzelaratzeko, erreprimitzeko, eta horre egon ziren apaiz gehienak Euskal Apaisak izan ziren. Bat oso ezaguna aipatzearen, Amuriza, bertsolaria, ez? Edo Jon Kaltzada, Josuna Bera, eta gehiago, ez? Eta horiek ere bat ziren. Eta azkena, zate duz elektrikata ezartzen zailenako. Eta hori jabai eman dute. Bila beratzen da, batez ere, Vatikano bigarrenaren ostean, Espainiako Elizak bera, hasi zen poliki hartzen, interesengatik, nahi duzunagatik, baina nako jarrera asko zeri kritikoa erregimenarekiko, eta horrek eman zion gainera Frankori eta erregimenari sufrimendu oso handia, eta horren adierazle izan zen, haino beroz Bilboko gotzainak. Joan egin zela, bai. Joan egin zutela, bai. Joan egin zuten, bai. Eta haino beroz kasuan inguruan gertatzen guztiak. Hau da. Mesedez. Eziluko nahi. Ez. Labur bildu. Era batagoz izan duzunarekin. Bai, baina gauza horiz buruz ez dago denborarik hitz egiteko. Hori da, eta azkenean oinarri biologikoak direnez, ezin naiz jeitsi bera. Osa, hemen badauzkat jarrita, eta badauzkat, eta Joni Bigolasen liburua irakurtzen baduzu, biografia, El hijo de Juanita Gerrika Etxebarria, agertzen da, hori da, toreroa, bai, nola sartzen da bera mugimendu katolikoetan, eta nola biltzen dituzte mugimendu katolikoak erregimenaren kontra joateko. Ze dira lehenengo, edo bakarrik mugimendu horiek daudela edo posibleak direnak. Orduan, gehienak erabiltzen dituzte erregimenak ematen dituen bi edo lau zabalkuntza horiek erregimenaren kontra egiteko, ez? Ezinezkoa da gauza, beti zentratzen naiz gauza hauetan, ez? Ikasleekin goiko estamentuekin, zezke ez dago denborarik beko apeisei buruz hitz egitea, ez? Bai, hemen badaukate, eta azkenean, luzatu egin nahi zen ezapurtzu bat, hori bai. Adibidez, hemengo apaisak garbitu zituzten eta ekarri zituzten Estatu Espainiareko apaiz gehienak. Orduan, herriarekin ez ziren oso ondo konpontzuen, ez zutelako elkar ulertzen. Hemengo apaisak euskaraz ekiten eta kanpotarrak ez. Eta azkenean garbiketa hori bai, desterru hori emango apaiz pilo bat eraman zituzten beste leku batzuetara. Bertzaletasunak entzeko edo ezabatzeko eta bere borroka apurtzeko, ez? Edo, bai, esan beharra dago, baina ez dago denborarik, ez? Eta banku enpresario asko egongo dira bai, adibidez, Sota, Aznar eta hori guztiak, hori. Sota joan egin zen, Sota diru guztia galdu zuen, eta... Ez. Galdera, bai. Ez altzaizu iruditzen. Galdera, ber, bota. Bai. Ez altzaizu iruditzen, ala izan zela. Bai, claro, hombre. Gauza beti da goian daudenak, edo oso gogorra da, bai, kontrolatzea zentzuk dauden behan, eta gero 60. hamarkatik aurrera. 60. hamarkatik aurrera guztia aldatzen da. Lehenengo urteetan ez. Garbiketaren ondorioz, apaizia gehienak, izango dira franko baino frankistagoak, gero ja ez. Gainera, apaiz berriak etorri da, gazteagoak etorriko dira, eta ikusiko dute hori ez dagoela ondo, noski baietz. Baina lehenengo 15-20 urteetan,
60. urtean arte, nik ikusi dute, pilo bat informe Elisen, apaizen informeak kale garbiketak egiteko. Eta tela, klaro, gelditzen dirako frankistak, beste gizajoak erbestean, eta gero beste batzuk bai etortzen dira erbestetik, ja, 40. hamarkadan edo 50. hamarkadan batzuk etortzen dira. Eta, bueno, eta Itxol eta gauzte, pues jo que se, Juan Maria Korta erail zutela frontean, eta pilo bat apaiz erail zituzten edo frontean hil ziren beste batzuk, baina bai. Venga, ja berotu gara, apurtzu bat, galderaen bat edo zer? Hau normala da bai, unibertsitatean egiten dute galdera papez, baina gero beraien artean hitz egiten dute, eta eta bestea. Eskerrik asko galderagatik. Bale, ze uste duzu zuek? Bizitza publikoa ukizutela edo bizitza pribatuan egon zirela emakume gehienak? Zein zen labur bilduz, askoz labur bilduz, bale? Ez daukagu denbora askorik. Zein izan zen emakumearen papela frankismo garaian? Kanpoko etxetik kanpo edo etxeko barruko papela izan zen? Barrukoa. Ama, andra edo esposa de, lan feminizatu guztiak, edo gaur egun ulertzen ditugu lan feminizatuak egin zituzten. Batzuk azkenengo Frankoren azkenengo garaietan emakume batzuk boterea hartu zuten, Pilar Kareaga adibidez, baina hori frankista zelako eta oso aberatsa zelako, izan zen Bilboko alkatea. Baina emakume xumea eta emakume gehienak inbisibleak izan ziren, inbisibilizatu egin zituzten. Lehenengo urteetan ez zeuden gortetan, frankisten gortetan, emakumeak, ez ziren enpresaburuak. Ze motatako ikasketak zituzten emakumeak frankismoaren lehenengo garaietan? Segiten. Bueno, azuten, ze gauza, ingenieria ikasi edo etxeko gauzak. Ikusten badituzue Falangeren eta Pilar Primo de Riveraren idazkiak, emakumearen papera etxean oso gogorra da, zure mutilaren zain egon behar zara, zure mutilari afaria egin, zure mutilak, sexu harremanak ez du esaten, baina zure mutila nahi baldin badu, zuk egin beharko duzu, eta gero ona etxera etortzen denean, lanetik etortzen denean, mesedez apainduta egon, ez jarri ruloekin eta ez jarri, mutila, claro, hombre, mutila nekatuta etortzen da, eta mutilak nahi du zerbait edan, eta beste gehiago egin, ez? Orduan, eseskoa, ez zegoen jarrita. Hau egaztea dira, nik uste dut entzun zituela barre batzuk, ruloak aipatu dituztunean, egin bat zitutu, ruloak zitia. Ez que, zaila da nik egitea. Ruloak dira, hilean ruloak egitea, jartzea kiskurtzeko hilea. Orduan, zuek imaginatu fabrikatik gatozela gizonak, eta daukagula emakumea bata batekin, etxean irakurtzen rulo batzuekin. Claro, etortzen naiz nik, gero joaten naiz etxera, eta orain afaria edo gozari egiten dut, claro, eta umen gana joaten naiz, edo umen bila joaten naiz, claro, baina hori da gaur egungo gizartea. Orain dela 50 edo 60 urtetako gizartea, ezen horrela, eta badaude interneten, manuales edo falangeko manualak irakurtzeko, eta oso gogorrak dira emakumeentzat, oso gogorrak batzuetan, klasean irribarre batekin irakurtzen ditugu, ze bestela ezin daitezke irakurri, ezin daitezke ulertu eta irribarre bat behar dugu gauzaiek irakurtzeko, ze bestela negar egitekoa da. Osea, irakurri, jarri interneten, papel de la mujer edo manuales de la mujer de Falange, eta ikusi. Eskerrik asko galderagatik,
Ja, betu, oza, galdera gehiagorik zer, ja bukatzeko gogoekin ala. Juan Karrek esango du, oza, que... Eso es, ordu erdiko atxeden aldi dute, baina 11:40 11:10 12 gutxi arte edo, oraindik 10 minutuz egon gaitezke hemen, zuek. zuk baldin baduzu. Ni bai, ez dauka autobusik, así que tranquil. Ez. Vale, bazkago galderarik, beste galderarik, bukatuko du. Bai, eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko zuei.